Ikusten dugu Zaldibarren azkenengo 4 urte hauetan ez die egin gauza handirik. Eta gure ustez, adibidez eskolako esparrua konpondu eta txukundu eta ondo ipintxe premiazko edala. Gure kulturretxie izen da gure eskaera handixena urte hauetan, eta ez da hoin ezebez. Eta gero, beste aldetik ikusten dugu dekogun, herrizen dekogun, konpondu eta zaindu gure adibidez gure futbol zelaixe barrixe da, kostau da pilo bat, hori mantendu eta hori zelan da zaindu. Horre diez gure. Gero, Zaldibarren, ez dakit, giru ezartzeko jentien artien, jentie be udaletzien parte hartzeko, kontseiluetara etorteko, bere iritziak emoteko, bere eskareak, hori, zinegotzien eta jentien harremanak oso estuek ero izeti ero, hori gustauko jaku guri.